Lehendia basatorren. Nik uste dut hor 2009-2010 izan hor estanda, apurra berutza fanza, baina berriro igual gauz. Etxetik jo nitzenetik uste dut arazo hori dauela. Ez dakit gero igual okerrago, baina arazo hau aspalditik dator. Larria hau uste dut. Porque gauza guztiak goten da bize, azkenien jornala ez da bi egoten, eta azkenien gabiz izoten. Ni bizitzen az alkilerrien. Eta pagetan do zazpirun da hogei. Onda zero bat handi bat, eta etxe handiza da. Baina azkenien, ni naz pensionista, gaztuak, janarisa, gaztuak gizana, alkilerra. Azkenien galdiketan zara diru bari zuretako. Ni daukaten zebat amana San Miguelen eta daukat alkilauta jente batzuri eta arrek paketan doztie bostun da berrogeta behar. Hori ikusten dut, izaldeikela, bentsat, dagoen jornalakin izaldeikela, baina, bueno, altua da. Oso arazo larri bat, ez? Hain altu dau? Enak izen. Nik hemen ez dut alokairua pagetan, baina imaginetan hauen altua zauela, baina hain altua. Esango nagoen gehiago dala, just ni ez, baina lagunak bai ibili die begira pixuak etalan, just nitxe lagun batzu fan die bizitzera, etxe nahiko txiki batera eta 700 euro ordaintzen daue. Betza larrei, asko. Nik obretan dutenakin horri esimiko nagoen ordaindu eta hori. Guai dau, pixuak eta konpartitzia. Baina, etxe bizitza eskubide baden egin, pentsetan hain garesti egotia. Oso garesti ez izeteko zeuria, azkenien denbora baterako da. Eta igual hipoteka bat gutxi urteten dau. Ez dakit, segun nolako etxia erosten dozu, baina karo, hortarako esan dutena, bankuek dirua emun bidau. 500, atxagalta herri txiki bada, nik uste dut gutxi hau izan biko litzakela. Prezisuak ez die soldatekin ez datoz bat. Prezisuak die oso handixak eta soldatak hor dauz kongelauta ero oso bajuak. Garesti, ez dakizelan esan, kontuan eukitza bat azbesteko soldatia, ez dakitzetela esaten zein da, baina soldata duin bat okerrespaldin bana, 1.200 eurotan dau, eta izango litzake minimoetarikua. Ixixa, erdixa, pasatxo, alokairura bideratu behar esatia, kesako ez da zuze bizitza duinerako geratzen da. Eta dirua fondo bat jatzeko, porque jatzen dozue plazo bat emuteko gero hipoteka bat. Eta hori plazo egoteko diru asko falta jatzeko. Nik ez dakot hori diru hori, alkilerrien bizibiko naz, izikustien. Hombre, ez dakit ez, estrategikoki nik egisa esan nolako gauzetan ez du pentsetan. Baina estrategikoki aurrera, nik hilabetero jarri behar badu diru bat, erosinei emun biherrien, naixo dut, hipoteka bat ordaindu eta niretako etxe bat izen. Baina, ez da haukot hori nire buruen, baina, ez dakit estrategikoki ontxe bertan hori etorte jat. Jua izen ezkero, ejaten inportako alkilerrian egotia. Baina, halako diru kantidadiangatik, ni uste dute norberan etxia hobedala aukitzea bakoitza beria. Diru kontuagatik dana. Nere asmoa da erostia, zenila egonaz alokairua ordaintzen eta uste dela diru galtze mota bat, orduen niretako biaena izango zen etxe bizitza erostia, baina gure soldatekin zaila dauz, lehengoko partia ordaintzia oso altuak die presioak orduen. Nire kasuan, ni sorte duna naz, eta nik nire etxe bizitzea erosteko aukeri aukinoen bere momentuan, baina bada egisa inguruen dauketen lagun gehienak alokairura joteko autoen jauiela, ez da izan erresa, zain egon biharra, inundik enora bakarrik, bete pertsona batekin edo beste bikin, orduan, ez dakit, idilikoa benon esango da nik egoeria ingurukoen dako. Esango nuke alokairu sozialan gaixa premia hundisakin nahi gaineratu biharreko zeo zer litzakela. Benetako diagnostiko batien herri mailan, ikusi zeintzu dien biharrak, zeintzu dien aukerak, zenbat etxe bizitza utz dauzen atxabaltan, zerren leiken horrekin, eta desde luego beti horretatik, etxe bizitza utzik ez, eta etxe bizitzakin negozio hori itxia bez.
konponbidea, etxe bizitza eskubide bat dan enean ez, diru publiko gehiago jartzia, diru laguntza jartzia, bai gaztiendako, eta, batez be gaztiendako ez delako besta egoera arraixa, baina, orokorrien danondako dalako etxe bizitza eskubidea, eta, beste molde batzutan, bai, hastia bai pentsetan, etxe bizitza kooperatibak edo beste modu bateko etxe bizitza estilo batzuk, ez izeteko batzun onerako, eta ez beste izeteko danon onerako, eta danok duinki bizitzeko behintzat.